Nik uste graduak eta graduen planteamentua garapenerako lankidetzari buruz garrantzitsua da, unibertsitateak bere egin du, eta ikaslegoa gai honetan kokatu, formazioa eskaini, sensibilizazio baten bila ere nik uste azpimarratzen dugun kontu badala, ze baloreetan aritu, ze besteak beste pertsona hauek gure ikasleak maitokitara joan eta gero, onera datoz, eta beraiek dira eragile nagusi eta garrantzitsuak hemen sensibilizazio horren eskutik aritzeko. Guretzat formazioak gainera 3 urrats nagusi ditu, lehenengoa izango litzake monografikoa deitzen dioguna, eta bertan ikasle guztiak kanporaterako diren guztiek egiten dute formazio hori, beraz denek formazio parekoa dute, ateratzen direnerako, eta gero formazio hori gauzatzen da baita ere norbera bere tokian dagoen unean. Han egiten dutelako formazioa eta batez ere esku hartzea, ez da bakarrik formazio teoriko bat, baizik eta esku hartzea egitera iristen dira. Eta bukatzeko behar bada labur-labur formazio honetan Euskal Herriko Unibertsitateak dauka 3. urrats bat, eta hauen gradua mailarako lanak izaten dira. Gradua mailarako lanak formazio atala da baita ere, baina behin egon diran toki eta jaso duten esperientzia izan eta gero etortzen dira, eta behar bada hor da momentu batez ere, ez bakarrik, baina batez ere hausnarketa bat egiten dutena, eta lehen esan edan bezala formazio horrek nolabait sensibilizatzen du modu oso berezi batean, eta bide hori egiten duten ikasleek badakigu formazioa, sensibilizazioa eragileak dirala, garrantzia emango diotela zenbait gaiei eta baloreekin guztiz konektatzen dute. Nire fakultatean, beste fakultate askotan bezala, nirea hezkuntza, filosofia eta antropologiako fakultatea da, eta bereziki hezkuntzak noski garrantzia daukala, eta hor monografikoek erantzuten dute formazioarekin noski. Gainera, horrekin bermatzen dugu ikaslego guztia ateratzen denean, formazio bera eduki, eta batez ere konektatzen du beraien baloreen inguruko hausnarketarekin. Besteak beste, gai 15 bat egun izaten dira, 12 bat egun izaten da ikastaroa, jende oso anitza ekartzen da, gai oso anitzak jorratzen dira, baina batez ere helburua izango litzake denek konpartitzea formazio bera, oinarrizkoa dena kanpora ateratzeko, aldi berean baloreak azpimarratzen ditunak, eta besteak beste transversalak izan ditezken gaiak ere bai kontutan izatekoak. Eta niretzat beste gauza garrantzitsua baita ere da, kontziente izatea baliabide dun lurralde batetik, baliabide gutxiago dauzkaten lurraldetara goazela, edo ikasleak dijoazela, eta horrek eskatzen du zaintza berezia jarrerekin, edukiekin, lan egiteko erarekin, kuestionatzeko moduarekin, iritziak eta aurre iritziak izateko erarekin, horrekin nik uste kontu handia izan behar dela. Eta monografikoak balio du argi eta garbi gauza guzti hauek lantzeko. Eta badu zerikusirik, eta nire fakultatean egiten den ikastaroak noski zerikusi dauka baita ere ikasle hezkuntzako fakultatean gaude gainera, zerikusi dauka zuzenean hezkuntza horrekin. Eta ikasleen formazio bide hori profesional bat izatea bada ere gai honetan lan egin eta formatzea, ez da. Badago nolabaiteko ari bat monografikoak ikasleak prestatuago bidaltzen ditu, han esperientzia bat, lehen esan dut esku hartze bat egiten da, interbentzio bat egiten da, eta ikaslegoa onera etortzen denean gradua mailarako lana egin nahi izaten du gai horretan. Eta orduan, ibilbide formatibo bat dago, sensibilizazio bat dago hiru momentu ezberdinetan, akademikoki momentu ezberdinak dira, baina azkenean lotura daukate, eta komentatu den bezala, eta uste ideia importantea dela, ona etorri, hausnartu, lan akademiko bat egin, azkenean gradua mailarako lana akademiko bat da, lan hori egin eta sensibilidade hori eta eragile bihurtu eta gizarte honetan baita ere gai horrekin beste jarrera bat izatea, azkenean formazioaren bidetik, nik uste, gure kasuan Euskal Herriko Unibertsitateak bermatzen dula bide formatibo hori eta uste, ados gaudela eta importantea iruditzen zaigula.
Garapenerako lankidetzan gaia oso indartsua da, eta egia da ikaslegoa bezala, irakaslegoa ere neurri batean, noski, baina interesa duen jendea badago, eta ez bakarrik tutore lanak egiten, graletan, gradu mailerako lanetan, eta baita praktikuneko tutoretza egiten, baizik eta bestela ere proiektuak ezagutzera eta proiektuak pixkat ebaluatzera baita ere, eta bertako jendearekin hitz egitera, fakultateko zenbait jende jun izan gera eta mugitu izan gera, ez da. Etorkizunari begira, nik uste irakasleak badaudela, eta oso garbi irakasleak, ikasleak beti daude interesatuak horrelako proiektu batetan aritzeko. Zergatik, ziur aski esperientzia profesionala izateaz gain, oso esperientzia vital garrantzitsua izaten dalako ikasleentzat, eta irakasle batzuk ere bai mugitu gira proiektuak ikusi eta ezagutzen, eta oso esperientzia impactanteak izaten dira. Solidaridade hori, sensibilidade hori, behar bada gure gizartean hain garrantzitsuak ez diran zenbait gauz errekuperatu eta gureak egitea, nik uste persona bezala hobeak egiten gaituztela, eta unibertsitate hau eta beste asko oso teknokratizatzen eta burokratizatzen ari diran horretan, iruditzen zait gaia oso garrantzitsua dela, eta ziur aski denak irabazten dugula horrelako esperientzia bat izan eta gero, eta apustua neurrian, eta agian ala behar du, baina nik uste baduela etorkizuna bai.